egia esan, da guguri egin dugu, así que barrunea. Hor ikusi dugu, meko zaurretik sartu zaizue, ez dakit espero zenuen. Bai, azkenean incertidumbria hoxe zan, aber behatek ze joerak iretortu zian, ikusi dugu irutzeko gaur behaten dana eman duela, ikusi dugu dauden, así que aurrekoan aurretik gelditzea. Bueno, plan batzuk egun geha, beste batzuk atera dira, sobre la marcha esatean bezala soluzionatu dugu eta azkenen bueno, dena ondo irten da. Gaurko helburua beteta. Bai, bueno, hoxe gaurkoa tramitea esan lehik edala, baina ez gauzak pasatia gaurko etxezu egin da, bueno, kumplitu dut eta guztua. Hombre, guk ikuste dugu tramo bat, ezta? Baina, bueno, barrutikan sentitu jodena eta kontatu dena aurretik itzindakoakin nahiko ondo ajustatzea da. Eta esan daiteke ondo konzentratuta, estropak korra, baino era beren nahiko eroso bilatu gela. Agian azkeneko 3-4 minutu egiten ez dugu ondo rematatu gauza, baino eroso bilatu gela. Now that you're in my possession, we will be together all day. We will be together all day. We will be together all night. Sandu arran plan leno, gaur poparen asmatzeunak aber jaiteko arriskuak ala. Bai, egia da beroketatik gero estropa lasaitu indala. Ordu sentsazio aldetik hande, beroketako sentsazioak inestula zertan saiaztekala, inengo antzekar ez dula duki. Gola saio egon da eta ez zuen hainbesteko hartzeko hainbeste etzegu. Bai, gakua oso importante izan poparen etortzia, baina baita ere balizatik gerten da punta eta sartu bitarten oso gorra zegoen. Igandea beira, aurreneko txandan, urdei baita ondarri bigarrengon. Bai, hori itzait asko gustatzen. Baina hori inado eta horren kontra nola ezin duen ez errein, prestatuko geha aurreneko txanda hortan alik eta azkarrenak ibiltzeko. Planteamendua baino gehiago, estropa bea jokatzeko era, ezta? Dana ondo bali maikua, nik espero dut, ojala, bakaikuk egun hon bat eukitzia baita ere, eta iztutzia, baino, agian erlojupeko baten bihurtukoa.